Arratsaldeon entzuleok, 3:05 dauzkagu larunbat hontan, gaur bertan Eusko Ikaskuntza Irratsaioko denboraldi berri bati hasiera emango diogu. Bai horixe. Berriz bueltan, uda pasa ondoren, zen olako uda, ezta? Uda luzea, iraia pasatu du jadanik, saioa berrartzeko bada ordua, baina ez gara ez festatik aldenduko, ez dugu parrandari atzea emango, naiz eta lanari ekin behar hori orain dela egun desente itzuli. Ez dugu ez, festarako gogoak alde batera utziko, gaur behintzat. Zergatikan esaten duen hau, badakizue, ziur nago, badakizuela, bihar Donostiak aurtengo Gipuzkoako ikastolen ospakizun handiena hartuko duela. Alegia, kilometroak 2009 urteko edizioaren bezperan gaude, eta Eusko Ikaskuntza Irratsaiaren ardura dugunok, biharko jardunaldiak emango duenari buruz solastea, ondo iruditu zitzaigun. Horretarako, hementxe izango ditugu aurtengo kilometroko hainbat protagonista, baina lehenik eta behin, aurtengo kantari lekua emango diogu. Udazkena Donostian, Zurriolaren ertzean, kilometro jai giroa, etorkizuna. Kanta popero alai eta dantzagarria nola ez. Doinua Zurriola ikastolako 4 ikasle oik osatzen duten taldearena da. Hitza berriz ikastolako gurasoen Xabier Elortzak jarri ditu. Urbilduko zara, bategingo dugu, elkartuko gara, ireki mundura, ilusiozekin ireki mundura, biok elkarekin. Maitatzeko, jolasteko, abesteko, ikasita amesteko, eta ongi dakigu, norentzat nahi dugun egin, zuke bai nahi baduzu, euskeraz eta elkarrekin. Ireki mundura, eduziozekin, ireki mundura, biok elkarrekin, gure lehioa, mundua da.
Eusko ikaskuntzako aurtengo denboraldia festa giroan hasiko dugu, kilometroak jaian egingo diogu gaur, eta horretarako hemen ditugu 3 kide. Arantza Manterola, Gipuzkoako ikastolen elkarteko lehendakaria. Bai, egunon. Jose Mari Izmendi, Zurriola ikastolaren lehendakaria. Bai, kaixo, egunon. Egunon, arratsaldeon, hobeto. Eta Jose Muguruza, kilometroak jaiaren koordinatzailea. Kaixo. Urte honetan, kaixo. Eskerrik asko hementxe, izatea batik gurekin, eta, hasiko gea, esan aurten jaia Donostian ospatzen da, azken urteetan, Iartzunen, Berganan, Irulan bertan, kokatu da festa, zergatik aurten Donostian? Gipuzkoako ikastolen elkarteak urtero egiten du deialdi bat, egiten dira Gipuzkoako ikastola guztia aukera ematen zaie deialdi horretan parte hartzeko, eta egiten dena da eskaera bakoitzaren balorazioa, nahiko zorrotza eta hortako batzordea dugu eta irizpide batzuk, eta irizpide horien baita noin dela 2 urte egin zen esleipen behin-behinekoa Zurriolari, justu orain Zurriolak proiektu etorkizuneko proiektu baturatu bat egin du Barandiarenekin, eta nolapait proiektu hori babesteko eta indartzeko kilometroa eskaini zitzaien. Proiektu horren baitan erronka handiak ditu Zurriola ikastolak, besteen artean lehen dugun bezala 2 ikastola batzeak suposatzen duenarekin, eta horren ondorien diru behar batzuk ere izango ditu, erekin berri batzuk ere egin behar ditu, egokitu dituenak eta eta horren baitan eman zitzaion Zurriola ikastola Donostien dago, eta aurten Donostian, beste irizpedik ez dago. Oroar, urriak 4, bihar bertan ospatuko dugu jaia, eta zeintzuk izango dira, eta zeintzuk izan dira oroar kilometroak jaiaren helburuak urteetan zehar? Kilometroa jaia ikastolen jaia da, Gipuzkoako ikastolen jaia, beste lurraldeetan ere ikastolek bere jaia dituzte, eta ikastolak laguntzeko, eta ikastolen hezkuntza proiektua indartzeko egiten den jaia da. Modan jarri da euskararen jaia, noski ikastolak euskarari gabe, euskastoli gabe, bat bestiekin erabalotuta daude, beraz. Baina nik azpimarratu nahi duke dela ikastolak hezkuntza proiektu bat ordezkatzen dugu, horretan gure ezaugarri propioa ditugu, eta jaia hau da ikastolen nolabaiteko proiektu hori erakuste emateko, batetikan eta bestetikan baliabide ekonomiko batzuk lortzeko, proiektu hori indartzeko. Ez dakit, Jose Mari, egian zu asmoa da kilometroa jaia gure uzoetan ospatzeaz gain Donostiaren erdigunean ere zabaltzea, ez da? Kontua da, pixka bat Arantzak dionaren aritik jarraituz, proiektu osoa da, ez? Gu gara oso auzokoak, baina auzoa izateaz gain nahi dugu gure hezkuntza proiektu osoa pixka bat edatu Donostia aldera, Gipuzkoa osora, nolait esateko jakin dezaten badela Donostian ere ikastolen mugimendu bat, zen badirudi batzutan hiri handitik kanpo dela euskara mundua eta hemen ere bada, eta gure kultur proiektua, gure guztiek zabaldu nahi ditugu, eta nola ez, komunikoak lortu proiektu hori aurrea eramateko ere, noski. Zuen helburuen artean, web horrian esaten duzen bezala, hezkuntza komunikatez berriak, proiektu berrian implikatzeko elkarlana sustatzea da, ez da? Esplikatu pixkanega, ez? Bueno, azken urtetan, azken boradan esan daiteke gizartean abetzen dela partaidetzan eta alako borondatezko lanian jetxira bat, gure munduanen nabaria dugu hori, baina justu ikastoletako ez gurea bakarrik, nik esan nuke ikastola joroar, ez da, bali badute ezaugarri bat, badala ere hori, ez, parteide guztien implikazioa eta partaidetza. Eta hori bultza bat eman egenion. Oaintxe 2 ikastola desberdin bat izango geran honetan, 2 komunidade desberdin elkartzen dira, eta bi horiek elkar ezagutu eta elkarlanean hasteko aitzak ezin hobea. Noiztik ospatzen da euskararen jaian, euskara aldeko jaia edo zeinek kontatzen dugu nola eman ziren lehen pausoak edo lehen urratsak kilometroko jaiak, Kilometroa jaiak 30 urtetik gora ditu, ez dakit 2006an zen, beraz 33 garren ustut izango dela aurtengoa,
Eta ideia hau Ipar-Ameriketatik ekarritako idei bada. Ja, astua daukagu garaiaitako kilometroak egia esan. Baina bai, nonbait bertan egiten zen festa bat, kilometroko ordaintzen zen, hemen ere bai, dela urte batzuk. Eta honea ekarri zen, lehenengo Beasainen egin zen, Beasaindar bat izan zen, Jose Anerguin ustut izena, gaizki esaten den da. Beak ekarri zuen, beak martxan jarri zuen bere herrian, Beasainen, eta orduzketikan ikusi besterik ez dago, ze arrakasta izan duen eta ze bilakara izan duen kilometroak urtera hortan, eta ez bakarrik Gipuzkoan kilometroekin, baizik beste lurraldeetan, beste 4 lurraldeetan ere antzeko jaia ospatzea lortu dugu, bai? Noski aldatu egin da, gaur egun ez da egiten kilometroko diru ekarpen horiek, beste egokitu egin da gaur eguneko realidadea, baina, bizi irau dut, eta, egia da, beste gauz batzuetan bere bilakaera izan da, adibidez, garai batean oso jende, oso mugatua zen bezala, gaur egun bihurtu da egia da, gizarte osoaren jai bihurtu da. Josebe, noizbait, izan altu denolako ez dakit arazorik edo aparteko inguru berrik, babes falta edo ez dakit festa antolatzeko, erakunde publikoek adibidez, jokaera ona izan dute, urteetan zehar edo? Gureari dagokionez, nik uste dut baiezkoa izan behar duela erantzuna. Egia da Donostia bezalako hiri handi batek badauzkala zailtasunak. Zailtasuna ditu, biztanle asko gehalako, eta, funtzionamendua, udalaren funtzionamendua komplikatuagoa da, herri txiki batetan baino, eta agian ate egokia jotzea eta hortan asmatzea kostatu zaigu batzutan, baina gero erantzuna ona topatu dezakegula, esan dezakegu guztietan, eta agian Donostian ere euskaltzale gutxiago izatea ere ez dakit horrek arazoren bat izan dela. Segurazki gertatzen dena da herri txikiagotan jendea bolkatu egiten da gehiago ez, pentsatuz giza baliabideak txikiagoa direla, eskaxagoa direla, txikiagoa direlako eskolak, edo gurean agian hiria dalako batetik, eta ikastola ondi xamarra gerelako bestetik, pentsa daiteke autonomoak izan gaitezkela, eta egia esan da ez, kostata beteko ditugu behar ditugun zerbitzu guztiak, baina lortu dugu. Aurtengo antolatzailea, Zurriola ikastola izango da, esan dugun bezala. Jose Mari, noiz jaio zen Zurriola ikastola, zeinek egin zion apostua edo? Apostua izan zen, nola ez, 1978an sortu zen ikastola. Esan dezakegu sortu zela, zen azkenean gelatxo batzutan, andereño batzuk egindakoa da. Konturatzen zareten bezala, 40 urte bete berriak ditugu. Eta 40 urte horietan, bilakaera ere noski, festak bakarrik ez ikastola berak ere handia izan du ez. 2 gelatxo izatetikan pasagara, une honetan, 2 urtetikan goi mailako heziketa zikloak emateraino. Horrek esan nahi du, jende desente eta behar handiak ere bai. Eta bere garaian, nolabait 2 erok osatutako ikastola, bihurtu da, referente bat Gros auzoan, nola ez, eta pentsatu nahi Donostian eta beste inguruetan ere bai. Egoitza desberdinak izan dituzu ez da? Grosen? Bai, oain ere ala ditugu, batetikan aipatu duen bezala, bai gelatxoak, bai San Ignacio Elizaren babespean izandako kokagune batzuk, eta gerora, Ategorri eta auzoan dugu, Karmeliten konbentua zena, horren zati bat, eta gerora, bigarren egoitza duguna da, Urra deitzena, hori Ategorri eta barkatu. Groseko galtzada zaharraren atzean dago, eta 2 egoitza horiek ja ez ditugunekoa. Leheno Arantxak aipatu duen bezala proiektu berriak, ikastolaren proiektu berriak, nolabait helburu bezala du batxilergoa Urumea ibaiaren ezkerraldea ekartzea. Ikastola munduan ez bai dago batxilergorik ibaiaren ezkerraldean. Hori guztia kokatzeko eta horri guztiari erantzun egokia emateko beste egoitza bat behar dugu. Eta hori Barandiaran Lizabarekin lotu dago edo
beste proiektu ezberdina da. Ez dana da, kontua da, Barandiaran lizeoa sortu zuten 5 ikastolek. Eta 5 ikastola horietatik 4 publifikatzea erabaki zuten 1983an. Orduan, Barandiaran lizeoaren egoera denbora batetik aurrean gainberan joan zen, eta kontuan izan da, gure nolabaiteko batxilergoa zela, zeren gure proiektu zaharra Barandiaran bukatzen zen, iruditu zitzaigun egokia gerturatzea, Gros auzora ekartzea, eta bertan ematea bai batxilergoa eta bai goi mailako zikloak. Beraz, proiektua hori da. Eta Josebek aipatzen zuen bi hezkuntza komunitate bateratze hori justu da bi hezkuntza komunitate horiek bat egin. Eta hor aurrera pausak eman ditugu. Eta zure hezkuntza proiektuan, ez dakitagian, garrantzi berez ere dute adibidez, antzerki eskolak eta musika dantza eskolak ere bai, ez da? Ezaugarri batzuk ikastola guztiak dugu. Ikastola orokorrean bada ezaugarri batzuk baditu, eta gero ikastola bakoitzak baditu bereak. Eta gureak besteak beste bada auzokoa izatea, hori da bat. Eta bestea kultura arloan oso garatuak. Dauzkagu bai musika eskola eta bai antzerki eskola. Batean da bestean 300 ikasletik gora dabiltza, antzerki munduan orduz kanpo bakarrik ez, baizik eta nolai kurrikulunean bertan ere sartzen dira klaseak, eta 300 pertsona horietik gorako horietik osatzen dute 30 piko talde, lehen hezkuntzako 3. mailatikan ikasle horiek osatzen dituzten taldeetaraino. Eta gauza oso antzekoa gertatzen da musika eskolan, non lehen joaten zirenean bai konservatoriora joaten zen jendea, gurean ematen jasotzen dituzte klaseak, eta gero taldeak osatu ere bai. Garrantzia eman zaio beti, eta lehen zuzeu aipatu duzun bezala, antzerki eskola bai dela referentea, eta hainbat edabide, hainbat telebista, gure Euskal Telebista barne, gure jendea osatuta dago, jende pila dago. Bueno, helburuei buruz zen dugu, kilometroak jaiari buruzko helburuei buruz, eta ea zeinek laguntzen diren logotipoa aztertzen, aurtengo logotipoa aztertzen, hauxe irratia baita, eta ez dugu beraz, irudia entzulei erakusteko modurik. Zakit, web horrian esplikatu duzu, Josebe? Bai, bueno. Bueno, esteko oso polita da. Bai, bixiga da, eta, bueno, bi kolore ditu nagusik, bai, berdea eta urdina, eta horieken jolas egin nahi da. Berdea eta urdina, Donostiako koloreak, bai itxasoa, bai Donostia dokan berdea, mendiak ere bai, islatuta dauzkagu. Nahi du ere adierazi gure, oinarrian edo mezuan degun beste ideia badala elkarlanarena, eta hortxe dauzkagu, olatu bezala edo aize boladak, ulertu daitezken figura batzuk. Kontrastea ere bai, nolabait danak, gure leloak esaten du irekin mundura, danak konbidatzen ditu, eta oso desberdinak izan da ere, bat egiten ikusten gea. Pixka bat, ideia horiek, mundua, baita ere borobil badaukagu, borobil berde bat, eta beste inguratzen duen beste urdin badaukagu, zabaltze ideia hori, mundura zabaltze ideia. Bueno, komplikatua da, hola hitzez. Onda aztertuta da. Koloreen erabidea honek, eraberean, leloaren irakurketa ere bikoitza albeitzen du. Urdinez, adiez, ireki mundura irakurtzen dugu bitartean, berde argian sartutako izkiekin, irekin mundura. Bai, bi ideia horiekin jolastu nahi da, horixe da, ideia. Irekin mundura eta irekin mundura. Azken finean helburu horria, da? Bai, irekin mundura, etorkizunari begira dagoen proiektu bat dela adierazi nahi du. Mundura begira dagoena, eta bestetik elkarlanaren ideia, behin da berriro azpimarratzen dugu, eta horregatik irekin hori, ez? Ez da irekin, ez da Donostiako euskeran oso maiz erabiltzen den modua, baina, jolas hori egiteko balio zigun, eta
holaxe, politak entu zegoela iruditzen zait. Jolas hori behintzat, bueno, bado. Bueno, logotipoa hortxe da, eta abestia, zer esango du abestia buruz. Ikusi ez, baten, baina, entzun, noski baiet. Bai. Zakit ondo iritzen bat zizue, zati txiki bat jarriko dugu, bale? Otsondo. Eta alaizte guenta izango gara. Zurriolaren ertzean kilometro jai giroa etorkizun aurrean ilusioa zizu zait ikusi zaitu danean mundura egin nahi nuke zurekin aldamenean esperantza badot urbilduko zara batekin godugu elkartuko gara irekin mundura ilusiozekin hortxe da bestia. Nola izan zen? Abestiaren altapen prozesua edo? Bueno, guk jende desberdinaren gana jo genuen eta proposamenak aurkezteko aukera eskaini gure, zenbezu zabaldu nahi genuen adierazita eta gutxi bolera ezaugarri, oinarrezko ezaugarriak adierazita eta aurkeztu zizkiguten proposamenen artean etxean bertan egositako bat aukeratu genuen. Gero ikastolako gaztetxoak ziren, kanta horren egileak, musikaren egileak, hobe esan da. Laguntza jarri genien teknikoki hobetzeko eta masterizatzeko garaian doktor master etxeko laguntza izan dute. Eta gero letra egiten guraso bat jarri genuen ikastolako Xabier Elortza eta holaxe atera zitzegun. Kanta. Eta ondo edo ez? Bai, gustora gaude. Bai, alaia, modernoa, martxosoa, dantzara konbidatzen du. Bai, gustora gaude. Bueno, logotiparekin gustora, abestiarekin gustora, eta zer esan ekintzei buruz. Urtean zera, hainbat ekintza antolatu dituzue, dantza ekitaldiak, hortxe ere bresa jokalariak, lagunaro taldean jokalariak izan dira ikastolan. Esplikatu... Bai, lagunaro edo brosakoa edo ere osotasunean urtean indakoak. Urtean egindako ekintzak eta... Vale, urtea luzea joan da. Lehenengo ekitaldia azaroaren 15, 2008ko azaroaren 15 izan genuen. Gurea, logoa, leloa, oentxe deskribatu ditugun horiek aurkeztu genituen Donostian, Bitore Jirantzokian. Ekitaldi dotorea, bertako jende ospetsu eta ezagun asko izan genuen gurekin. Bat egiten. Hortik aurrera, urtean zehar alegindu gea esparru desberdinetako ekintzak antolatzen. Irekiak, batzuk orainduta, beste batzuk partaidetzara konbidatzen zuten guztiz edo nore gerturatu zitekeen gurera eta ikutu ditugu dantza, antzerkia, musika, kirola, gastronomiak saiakera bat egin baina hortxe geratu ginean. Pintxo egin zerbait egiteko aleginetan ibili gea, baina azkenean keinu bat gengo dugu egunean bestikanez. Egunean. Inguru girorekin lotuta ere badozkagu pare bat egin ez ditugunak, baina hortxe gordeta dauzkagu eta ez dugu baztertzen hemendik bukaera bitarte aurrera ateratzea. Baina hori izan da oso urte betea, lehenengoa aurkezpen ekitaldia eta gero dantza izan genuen, Okeran eta Kresala taldeekin. Ondoren humorizketa saio bat antolatu genuen, Korrika Donostiara iritsi zen egunerako. Eta, jende ezagun asko, eta oso, rato atsegina pasa genuen beraiekin, Jose Ramon Soroiz, Kontxo Rezola, Aitziber Garmendia, Ainhoa Hierbe, Egoitz Lasa eta Mikel Pagarizabalekin oso ondo pasa genuen. Hortik pasa ginen poesia saio bat antolatzera, Koldo Izagirre eta Joan Mari Irigoyenekin. Dantzari batzuekin aritu ziren, haiek lagunduta, Laura Bilar eta Iker Arrue.
Ondoren egin genuen ere zientziaz blai saioan, gure ikasleekin zientziarek keinu bat egin genuen, oso polita, irekia eta berezia izan zen. Ikasleik bateatzen. Bai. 3. mailatik, batxilergora arte, gure gela bakoitzeko talde batek, esperientzia bat aurkeztu zigun, egunerokoarekin zer ikusia zuena, eta, atsegina, polita, Okendo Kulturetxean egin genuen hori. Paiasoak ere izan ditugu, bizikleta festa eta kirol egokituaren festa ere antolatu genuen Donostian, hiria hartu genuen, ekainean. Aste nagusian presentzia eduki dugu txisturarien lardean, eta gero oraintxe bukaeran izan ditugu, Errealaren mendeurrenarekin veteranoen bereteranoei eskenitako partidan egon geha, gure ikasleekin, eta Lagunaro Gipuzkoa Basketen aurre denboraldeko lehenengo partidan ere bai. Eta gero gauza txikiagoak ere izan ditugu, guretzat, ezta? Lehen aipatu duzu Lagunaro Gipuzkoa Basket orduan zana, bai gure ikasleak beraien gana gerturatu ziren, eta jokalari batzuk ikastolare bai, gure ikasleekin aritu ziren, inglesez, saio luze bat intzuten, eta oso ondo, oso saio politatea zen. Egin dugu anerdo daztaketa bat, sumelier batzuekin, bertso afari bat, balako gauza asko. Oso gari, eta bihar egun handia izango da, zein izango da biharko ibilbidea, zeintzuk guneak eta? 6 kilometro terdi eskaz dauzka, ikastolako urra egoitzatik abiatzen gea, beti izaten da ikastola lehenengo gunea, eta aurten ere alaxe da. Handi kategorieta ingurura, intxa horrondo ikutzen dugu, eta Uliako sarreraino gerturatzen gea. Handi berrera kategorieta da jetxi, eta Uliaren magaletik errepide batetik, ez pentsa mendi ibilbidea denik, urbanoa da. Baina Ulia mendi magaletik gerturatzen gera Ondartzaren atzekaldera, Manteora, eta ja Zurrela Ondartzara jaisten gera. Zagoez lehenengo, eta azkeneko gunea Kursaleko terrazetan daukagu. Eta handik buelta ikastolara. Zer dutzen, hasiko da? Ekitaldia hasten da goizeko 9:30. Irekiera ekitaldi bat egiten da, ofiziala, antxe zinta moztu, eta hortik horrela jadana martxan jartzen da. Beste ekintzak ere, antolatu dituzue, hip-hop rap lehiaketak, uste? Bai. Idean, bai. Zer oinarriak, hor parte hartzeko? Bueno, bi lehiaketa desberdin ziren, dantza eta kanta. Rap kanta eta hip-hop dantza. Irekia zan, orkestea, eta, rapa eskatzen genuen nagusiki euskeraz izatea, ez soilik, beste hizkuntzetara zabaltzea ere posible zen, baina nagusiki euskara erabiltzean genuen, rapa euskeraz. Eta bai, entzuten da hortizia ere, badabil jendea Euskal Herrian hortan aritzen dena, baina oraindikan gutxi entzuten da, ez dago oso zabalduta. Eta gero hip-hop dantzak, guk ikasleak oso dantzaria dauzkago. Bai, hori ere bai, antzerken bakarrikan ez, dantzan ere bai, aritzen dira, eta... Hori Jose Mari jakin dut. Jakin bai, dantzan ez, ni hip-hop ez dut egingo, hori ziren ez da egingo, baina... Ez parte hartuko edo. Ez, hori argi daukat, baina ikusten ez zunez, hainbat lehen Josebe komentatzen zuna, ez? Esparru ezberdinetan, hainbat jende ezberdinarentzat izango dira ekintzak ekitaldi horretan. Egun horretan biharko egun horrekin, nahi da gune bakoitzean, hainbat gauza ezberdinak jartzea. Baina ze publikoa joten da ekitaldi hauetara, normalian? Hip-hopea... Edo zein ekintza... Bueno... ekitaldiaren arabera, motaren arabera. Bai. Konkretuki biharko egitarauak zerbait baren badu da anitza dela. Segurazki ez dugu zerbait esateko, hau berezia, gauza edo talde bereziren bat edo ondia edo, ondia asko daude biharkoan, baina batez ere hori anitza dela. Dauzkagu, noski musika asko, molta desberdinetakoa, dauzkagu rantxerak, dauzkagu kantautoreak, dauzkagu rumba katalana talde bat ere daukagu, biharkoan ere izango dugu, abez batzak, izango ditugu, jebia ere eukiko dugu, akelarra etorreko zaigu, betagarri ere bai,
olako izena handia dutenak gazten artean Esnebeltza, olakoak talde asko. Musikan zerbait aipatzeko, eta ja esa talde batekin, da goizeko 12:00 egingo dugun omenaldi txikitxo bat. Txikia da, handia ateratzea nahiko. 12:00. 12:00 bihar eta gauza berezia bezala Mikel Laboari omenalditxo bat egin edo. Dana eten, eta ibilbideko megafonia guztietik eta gune guztietako ekipoetatik Mikel Laboaren kantoa jarriko da, eta asmoa da, edo nahia, behintzat, bertan izango gehan guztiak, berarekin batera bestea. Beno, zaila izango da, Bai. Bueno, sorpresa, ez? Egitaldien artean, sorpresa hori izango da. Desberdina, bai. Baina, jendea, publikoa, ez dakit motivatua doaz, edo ez dakit mozkortzeko bakarri jatzen dira batzuk, jaialdian euskeraz eta horrengo gunean erderaz, zer uste duzu? Bueno, gurea ikastolen festa da, baina erantzak esan duen bezala ikastolak eta euskera eta ikastolak bat. Gure gana gerturatzen den jende gehiena, segurazki gerturatzen da, euskeraren aldeko keinua egiteagatik, ikastolei laguntzeagatik, ikastolen festara, eta jendearen 89,9 asmo horrekin, eta errespetoz jokatzeko bere buruarekin, ingurukoarekin ere bai, eta noski dagoela lehen aipatu desune hori ere, ezta? Festa da, musika dago, juergarako giroa ere bai, eta badago, kopuru bat, normalki gauetan ikusten den giro bat ere, egunez erakusten dugu. Hori alatxe da. Baina gerturatzen den jende gehien etorreko da ondo pasaketzeko asmoarekin, disfrutatzeko asmoz. Bai, Jose Mari? Horri buruz, Arantxak esplikatzen azaltzean nahi egon nuke zeren, ez da Zurriolaren ekintza bakarra alegia, ez da kilometronetakoa. Egia da, irudi bat hartzen dugula askotan, eta, bueno, hori horrela izanik, joan besterik etzegoen, estropadak izan ziren igande horietan ikusi besterik etzegoen, beste osin garetan ikusi daiteke ez. Baina bai, nolabait argi utzi nahi dugu kilometroak ez dela horretarako, eta kilometroak zen neurri mota jartzen ditu, eta nahi uste aprobetxatu behar dugula une hau, zuek eskaitzen diguzuen une hau, azaltzeko hori nola den. Hori, kilometroak festan barruan federazioa berak egiten dunez, utzi nahi eta antxari. Baina bai, utzi aurretikan, pixkat, gehituz Josebe diona, kilometroa da, bati bat, familia festa bat. Familia osoak etortzen dira, eta alben esan zunen zer egiten duten, hortarako da ekitaldi aina nitza, gune guztietan, eta gainaz gunetik gunera aldatzen da. Alagia ez da gune konkretuan non jende batentza bakarrikan dagoen. Eta neurri buruz berriz, Arantxak esango dizu asko zebeto. Bai, egia da guretzako ere kezkagune bat da, gaztetxoen jarrera, gure jaiek begira, ez da, guk ezin dugu gizartean dagoen arazo bat konpondu, hori ezinezkoa da, bestela oso askarrak izango gineke, baina kezka horretan urtero joan izan gea neurri desberdin batzuk hartzen, horren eragina eta hori saihesteko bidean. Eta 2006 urtean, aprobetxatuz Oiartzungo ikastola Bekatosonen eta inguruan batzordean sartua zegoela, kagintzarekin lortu genuna zen akordio bat egitea, etzen mugatzen Oiartzungo kilometrora, baizik elkarlan hau eginda finkatu, eta pasada ez bakarrikan Gipuzkoko jaietara, baizik beste jai guztietara ere bai. Gure leloa da, primeran pasatu gabe, hori da nolapait irizpide nagusia, eta da Josebek esan duna da, neurri batean, debekotikan ez dugu zerre lortuko, baina guazen ondo pasatzera, eta guazen limite horiek ez gainditzea, limiteak norberarekiko, urkorekiko eta ingurukiko, bai? Eta horretan mugatzen bagera, errespetu horretan mugatzen bagera, posible dugu denak ondo pasa, beraiek eta gu. Horrekin batera, lantalde bat egoten dira, taldeak egoten dira, gaztetxoek osatutako lantaldeak, ibilbideak eta batipat gaztetxoek bere ganatzen duten
gune horietan aholkatuz ideia hauek, ikusizkeo gehiegikeri hori handitzen ari dela, gazteak joten dira, ez helduak, baizik gazteak nolapait parean jarri eta aholkuk ematea, eta gero beste aiekatikan ere gure salbentetan ere saiatzen gea graduazio altoko alkolarik ere gure txosnetan ez da saltzen. Egia da badakigu beraiek ekartzen dutela eta hori ere ezin dugu bere bizi saiatu. Eta gero beste egunetikan aparte ere liburuxka bat osatua dago, eta liburuxko hori egiten da ikastoletako urtean zehar lantzen den liburuxka bada, eta hau urtean zehar jorratu eta nahi buruz hitz egiten den gauz bada, azkenean egun bateko kontu ez delakoz, eta hori honez zoritxarrez hau gertatzen delakoz beste urtean zehar beste momentu batzuetan, eta beste festetan eta gazten jarrera hori da batzutan arazo izaten da, eta beste arazo bat politika ere hor sartzea. Politikan hemen azkenean kilometroak nik uste pixka bat hitz egiten ari garen kontuan barruan dago, ez azkenean familia artekoa da, baina familia guztientza da. Kilometroak ez du kolorerik, baina ez kilometroak, baizik mugimendu hau bat izan balima da Euskadin, Euskal Herrian non denak barruan izan da, ikastolak izan dira. Ikastoletan berez kolore guztietako jendea dago, eta ikastolen festa izan da, bai kilometroak, bai bilaldian, bai guzti horietan kolore guztiak onartzen ditugu, baina festaren alde ez da egin behar. Kolorea ontakoa naiz eta festaren alde egingo dut, ez. Guztiok egin dezagu, kolore guztiak egin dezakete alde, baina kolorea adierazi gabe, zen azkenean da denentzat eta guztiontzat. Eta hori da helburu nagusia kilometrotan. Bate pentsa zezakien agian euskaltzalek ez direnak festatik kanpo geratzearen arriskua edo egon zitekeen edo ez? Guk festa honetara herritarrak bakotxean jakingo du, gonbidapen orokorra da, eta guk ez dugu inor saiesten festatikan. Eta instituzionalki guk gonbidapenak oro har egiten ditugu, kargo egiten diogu, eta Jose Marik esan duen bezala, guk karguan dagonari, guri ez da sartzen kargu horretan ze alderdikoa den, bezi ze ordezkatzen duena, eta guk denari egiten diogu. Gure gonbidapenetan daude hezkuntza arduradun, alderdi guztietako hezkuntza arduraduna daude gonbidatuak, denak gonbidatzen dira. Beraz, horretan, norbeak baloratu behar du proiektu horrekiko ze atxikimentua dakan, ze sentimentua dakan, ze nahia dakan, edo ze ardura dakan joteko. Horretan gu ez gara respetatzen dugu, baina gure gonbidapena zabala da, eta instituzionalki normalian erantzuna ere ona izaten dugu, zena bereiek ere berdin ulertzen dute ikastola movimentua anitza bezala, eta egia esan gure ekintza ofizialean oso ohikoa da, karguetan alderdi nazionalista abertzaleak edo ez abertzaletako kideak egotea, eta desde luego guk jasotzen ditugu gustu hondiekin denak, azkenean gure ordezkaria dira, eta hori da gure gizarteak erabaki duna, beraz guri ez dagokigu ikastola bezala horretan balorazioik ere egitea. Egunero hitz egiten dugu ere krisiari buruz, komunikabideetan, eragin handia izan aldu krisiak aurtengo kilometrotako antolamenduan? Egia esan behar, alaxe da. Urtea gogorra joan da maila horretan, zaila, bete-betean harrapatu gaitu, eta, bakizue nolabai finantzazio lortzeko beste bide bat izaten dela bidez harraparen salmenta, eta, holako publizidadea ere lortzen legintzen geha, babesleak eta urtean jetxiera nabarmena izan dugu guk ere, beste guztia bezalaxe. Erakunde publikoen artetik edo oro har? Oro har, esango nuke gehiago beste enpresa mailan, erakundeetatik ere jetxiera. Kontua da, hori gainaz ulertzeko da. Kilometroak duela urte batzuk eskatu genuen eta orain tokatu zaizkigu, baina esleitu gaituzte ez, baina urtea horrelakoa da. Eta pentsatu behar da
ereak direla eta ez direla, eta jende bat ni enpresa gizona izan, eta jende bat kaleratu bali maet, ziur nago kilometrora dirua emateko 1.000 euro, 2.000 euro, horrek ez nau ondamendira eramango, baina nekez justifika dezaket enpresa gizona bezala behatzi pertsona kalera bota bali ditut, behatzi pertsona kalera bota eta gero 3.000 euro beste norbait ematea, ez? Orduan, hori ulertzen dugu, guk saiakera bereziak egin ditugu horrekin, eta saiatu gara nolabait leku gehiagotara iristen, baina nabaria da guk jendea ez bakarrikan enpresa munduan, baizik eta partikularrak ere badutela, krisi unean dutela. Gure iturri bada publizidadea, enpresa eskaintzen diogun publizidadea, eta horretan, claro, enpresak ez badaude ondo, nekez publizidade arloan gastatuko dute, eta, bai hor. Eta hurrengo urtean, uste ere, krisia hori izango da, Bueno, bate daki. Pentsatuko dugu, Altxako da, noizbait, Bete-betean Zuei suspertzea tokatuko da, eta bete-betean tokatuko zaie pasaeko, eta ala desio diegu gainera. Ea, Jose Mari, festa gozatzeko alkuak. Ondo etorri, goiz etorri, prest etorri dena bizitzeko, eta diru asko egin etorri. Dauden gazteren, eta diru gutxekin, harindu diruak eta patria. Krisia gutxi da. Krisia egun bateatik gutxi. Bixerakin ere, gura dioso lehenko duta. Hori asko guztan. Bai. Gaurkoa ikusi besterik ez dago. Arantza, alkuren bat? Ez, egia da hori. Aprobetxatzeko eguna, hiriburua da, aukera polita da, Donostian ibiltzeko, eta aukera politea da ikastolei eta Zurriola ikastolei laguntzeko. Beraz, Donostira hurbiltzeko eta disfrutatzeko egia da. Ekitaldia oaintzen begiratzen ari nintzen eta zoragarria da, aukera guztia daude, denan gustoko gauzak eskaintzen dira, eta lehen santena Donostiko paraje politan, beraz, ezin da etorri gabe gelitu. Bukatu horretik gogora dezagun Josebe kilometroak jaian honen web horria, izango duzu entzuleok informazio guztia? Informazio guztia irubebikoitza.kilometroak.neten daukazute. Bertan, gure gana gerturatzeko dauzkazuten bide guztiak, parkinak, baina bereziki aipatu behar dut, garraio publikoan etortzeko deia egiten dugula, Donostia handia da, eta iristeko medio asko dauzka, autobus asko, trena, asko trenbideak, orduan hoie guztiak erabiltzea, eta, hortxe informazio praktiko guztia bertan ikusiara izango zute, izan bezala web horrean. Gonbidapen horrekin bukatuko dugu, Arantza Manterola, Jose Mari Ezmendi, Josebe Muguruza, eskerrik asko gurekin, izateagatik. Eskerrik asko. Agur. Bukatzear gaude, kilometrotako kantarekin agur esango dugu, baina gogora dezagun gurekin harremanetan jartzeko bi bide direla. Lehengoa Eusko Ikaskuntzako web orria, irubebikoitz.euskogidoikaskuntza.org, eta bestea gure helbide elektronikoa euskoikaskuntza@errigidoiirratia.com. Agur eta ongi izan. Maitatzeko, jolazteko, abesteko, ikasita mesteko, eta ongi dakigu, norentzat nahi dugun egin, zuke bai nahi baduzu, euskeraz eta elkarrekin.